Eskaeria berez etorri zen, leku batetik zeurek ikusten zuten urte hurrenari begira igual materiala argitaratu behar zutela, merchandising tipora, euren, azkenean deporra da aterkin handi bat, eta hor batzorde pilo bat dauz barruan, da pixkat ikusten zuten arazoa, ezala ikusten deporak zekan egitura guztia edo kaletik ezala ondo perzibit. Hasierako logotipo horrek horren barruan beste guztia sartzeko zailtasunak ematen zitula, egitura apur bat zaharkitua zekan, bere funtzioa superondo egin dau, oso logotipo rekonoziblia da, eta azkenean lortu dau, gure memorietan egotia super txertatuta, baina egisa da gauza berrizak itxe aldera muga asko zitxula. Iritzi asko, adin asko, perfil asko, eta orduan hori dana bateratze hori lan nahi izan da, arduria bebai, baina hor egon dira pertsona batzu klabiak pixkat hori dana barrutik bideratzen eta horrek erreztu dezku asko kontua, eta nik uste dut, edo perzibitzen dutena da hasierako xokaz aratago, irudisa ondo sartu dala, edo sensazio hori dakat behintzat. Eta gure proposamena, esan bihot bebai, miren bengoakin indotela lan hau. Eta gure gobizon proposamena izan zen pizka sintetizazio eratz jutzia, simplifikatze horretara, eta gero hortik variazio guztiak modekiko eta denborekiko harremana dakatenak asko zerrezagoak izango zirela txertatzeko simplifikazio batetik. Orduan kendu zen remate guztiak, olako ornamentazio guztia, eta junginan biluztera logotipoa, eta urten zen ikur bat nik uste oso ondo identifikatzen zela gaur egunekoakin, baina beste bukaera edo aktualago bat edo zekala. Logotipo horretatik hasita, ingenduen estilo liburu bat, zala logotipo horren aplikazioari begirakua, kolore paleta bat eman diogu, inditzugu plantillak kartelgintza baterako, merchandising egin dugu bebai, hortik atera genduzenak ziren, 4 elementu geometriko logotipotik, zala gurutzia, borobil erdisa eta marra. Eta hortik abiatu gara gero sortzeko beste ekosistema guztia batzordiei begira. Dira logotipoak apur bat literalak ekintzarei begira, rekonoziblia da argazkilaritza, eskia, baina dana eraikita modu berdin baten, orduan azkenean zuk perzibitzen duzuna da oso eta oso bat edo uniformidade bat irudi guzti horren barruan.